Kaixo, irakaskuntza eta ikaskuntza laugarren bidalketa honetan ikasleen lan testuingurua eta baliabideak aztertuko ditu. Ikasleen lan testuingurreri dagokionean, hurrengoak dira Oteitza Politeknikoko ikasleek lanerako behar dituzten komunikazio tresnak. Lehenik eta behin, posta elektronikoa erabiltzen dutela ikusiko dugu, beraien artean, eta gurekin irakasleekin asinkronoki komunikatzeko. Google plataformako kontu bat dauka ikasle bakoitzak, eta beraz Google plataformak ematen dizkien dokumento biziak erabiltzeko aukera izango dute kolaboratiboki. Dokumento hauetan, elkarlanean, ikasle batek baino gehiago dokumento baten gainean, lan egiteko aukera izango dute. Dokumento hauek gainera, irakaskuntza plataforma baten bitartez, banatzeko aukera izango du. Google Meet erreminta ere erabiltzen dute sinkronoki komunikatu nahi dutenean eta fizikoki toki berdinean ez daudenean, bideokonferentzia erreminta bezala. Eta azkenik, partikularki industria informatika irakasgaian, GitHub plataforma kolaboratiboa erabiltzen dute kode bat, programazio kode bat, kolaboratiboki elkarlanean editatu nahi dutenean. Era berean, orain aztertuko ditugu, zein dira Oteitza Politeknikoko komunikazio kanalak. Classroom plataforma erabiltzen dugu gehien bat, ikasleei lanak eta zereginak bidaltzeko. Drive biltegia ere asko erabiltzen da batez ere eta metodologian hain zuzenekoak ez diren dokumentuak partekatzeko. Eta azkenik, Moodle plataforma ere erabiltzen dugu Classroomen baliokide irikia izanik, naiz eta Classroom erabiltzen ditugun zenbait web erremintekin integratuago egon eta simplegoa izan, Moodlek denbora erreminta hobeak ematen dizkigu. Eta datu babesa ere bermatzen digu, kasu honetan, gure zerbitzailetan instalatu dezakegulako eta bidaltzen ditugun lan guztiak gureak direlako. Ados? Ikaslei bidaltzen dizkigun egitekoak, gehien bat Google Classroom plataforman bitartez partekatzen ditugu. Nire adibidean, gogoratu sortu dudan edukia ionbian SD batean instalatu, edukiaren 3 atalak Google Classroom plataformaren bitartez partekatu dizkiet. Lehenik aurre ezagutzak, quizizen egindako aurre ezagutzak, banatu nizkien, industria informatika sailean, ikasgelako lanean, bigarren oharroketako lanak, hemen ikusten duzuen, nola, quiziz kaldetegie 12 pertsonai ez lehitu nien. Kontuan hartu behar da, quizizek ez daukala ala inkompatibilidade honikan Classroomekin, beraz, quiziz plataforman bertan ikusi behar dira erantzunak. Ados? Erantzunak, reporteak, lehen ikusi behar. Bigarrenik, oinarrizko edukia Edpuzzle plataforman sortu nuen, eta Google Classroom bitartez partekatu nien. Bai, bigarren ebaluaketako bideoetan, mentxe dago partekatuta. Honek kompatibilidade hobea du, baina hala ere Edpuzzleen bertan asko hobeto ikusten dira emaitzak. Ados? Eta azkenik, eta hirugarrenik, sakontza edukia Canva aurkezpen bezala partekatu diet Classroom bitartez. Gau. Eta hartxe dago partekatuta. Bai? Eskerrik asko.